Kaixo, bideo hau oinarrizko xake ematen barruan dago, eta bideo honetan ikusiko dugun xakea bi dorrerekin ematen den xake ematea da. Bideoaren azkenean ikusiko dugu baita ere, zelan erregina eta dorrarekin metodologia berdina jarraitu daitekeen, naiz eta desberdintasun batzuk egon aldiren. Bi dorrerekin xake emateko, eskailera metodologia ditzen dena erabiltzen da, eta eskailera da ikusiko dugunez dorreak pauso txikiak emanez erregea azken ilarara bultzatzen doazelako. Posizio hau dugu, hasierako posizio hau, eta lehen jokaldia izango da errege baltzari bidea moztea. Dorra hemen jarrita, errege beltza ezingo da berantza etorri. Eta horregaitik, hau izango da jokaldi honena. Askotan, gure tendentzia izaten da xake ematera. Baina hau ez da aurreko jokaldia bezainuna, zergatik, azaldu duenagatik, irten diogu erregeari berantza etorten, eta horrek pizkazte zailtzen dau metodologia, edo xake emateko era. Orduan, guk emango diogu, moztuko diogu bidea honekin, eta beltzek zer egin behar dute ahalik eta gehien resirtitzeko, ahalegindu behar dira, ilara berdinean mantentzen. Eta saiatu behar dira baita ere, bietako dorre batera hurbiltzen mehatxatzeko. Orduan, pentsatu, errege beltza ilara berdinean mantenduz, eskumako dorraren gana doala. Xake ematen digu. Erregea ezin denez berantza bajatu, ja, xake honekin errege baltzari ilara bat irabazi diogu. Errege baltza zer egingo du? Dorrea mehatxatu. Zergatik, zuriak despiltatzen badira, dorre bat janalko dugulako. Hemen zuriek egin nahiko luketen jokaldia izango litzateken, jake ematea, erregea, gorantza bultzatzeko. Baina zer gertatzen da kasu honetan, dorre hau defendatu barik dagoenez, beltzek dorrea janal dutela. Orduan, dorrea mehatxatzen diguten momentuan, guk zer egin behar dugu, dorrea ahalik eta gehien aldendu. Orduan, eramango dugu beltz alderantza. Baina, ez zaigu komeni, zutabe berdinan egotean bidorreak. Orduan zer egingo dugu? Alboko zutabean jarri. Beltzek, beraien defentsa honerarekin jarraituko dute. Dela, esan dugun bezala, ilara berdinean mantenduz, dorretara hurbiltzea. Orain, bidea mozten dion dorrea da beste hau. Bidea mozten diona beti izaten da gorengo dagoen dorrea. Eta erabiltzen da beste dorrea, xake eman edo emanez, ilara bat gehiago bultzatzeko errege beltza. Errege beltza gorantza doa, orain, bidea mozten dion dorrea hau da. Beste xake bat, erregea ahalegintzen da dorretara hurbiltzen, baina ez da behar beste hurbildu, beraz, dorre honek bidea mozten dion bitartean, bezazpiko dorrea bidea mozten dion bitartean, beste dorreak xake emate emango du. Orduan, ikusi dugu, zelan dorreak, xakeak lehengo dorre bat erabiliz bidea muzteko, beste dorreak xake emango du. Zer egin du? Pasatu da hemen? Joan dela
errege aurrantza, hemen gogoratu gure erregea, aurkariaren erregea gure dorrea mehatxatu duela, dorrea urrundu dugu, dorra hurbildu da, dorre honek bidea mozten dio, xake eman dugu, dorrea gorantza doa, gorengo dagoen dorrea bidea murrizten dio, xake, lortu dugu errege aurkariaren erregea barkatu, azkenengo ilarara ekartzea, eta azkenik xake ematen diogu. Orduan, adibide honetan ikusi dugu zelan goazen ilarak irabazten. Gertatu daiteke gure partidan, ilarak irabaztea baino, zutabeak irabaztea, edo zutabe alboetan dagoen zutabeetariko batera bultzatzea, konbeniagarriagoa edo bide laburragoa izatea. Orduan, adibide honetan, ilarak moztu beharrean, joango gara zutabeak mozten. Orduan, horretarako, lehenengo pausoa izango da dorre hau gora igotzea. Errege baltza hurbilduko da dorrengana, eta orain dorre honek zutabe hau mozten dio, eta beste honek xake emanez zutabe bat gehiago irabazi dugu. Orain lehen gertatu den bezala, guk ezin dugu dorre honekin xake eman, dorre hau defendatu bari dagoelako. Orduan, zer egingo dugu? Dorrea ahalik eta gehien aldendu. Bale, erregeak, orain errege beltzak aukera biditu. Gorantza igon edo berantza bajatu. Berantza doa, zergatik? Dorre honei ezirteko xake ematen. Orduan, zer egin beharko du dorre honek? Ahalik eta gehien aldendu. Kasu honetan, dorreak ilara desberdinetan jarriz. Bale. Dorre hau da, ez diona uzten erregari bere ezkerrerantza etorten. Orduan, erregea saiatuko da dorrengana hurbiltzen. Baina ja, bastio denborarik emango. Dorreak zutabean xake emanez bultzatzen du errege baltza azken zutabera, H zutabera, bihurtzen da bidea mozten duen dorrea, eta azkenik xake ematen du. Orduan, ikusi ditugu bi aukera, bata dala ilarak mozten joatea, eta bestea zutabeak mozten joatea. Eta azkenik ikusiko dugu zelan erregina eta dorrearekin metodologia berdina jarraitu daitekeen. Bale, dorreak mozten dio errege baltzari bidea, beko ilarretarantzko bidea. Eta orain, errege baltzak ahalegintzen da erreginaren gana hurbiltzen. Xake ematen dio, eta ilara bat irabazi dugu, ez ba? Orain, erregina bihurtzen da bidea mozten duena, eta dorra da xake ematen duena. Oin zein izango da jokaldi hoberena? Erregea ona ekartea, ez ba? Zergatik? Ezin dugulako xake eman erreginarekin, ez daragolako defendatua. Orduan, hemen dator desberdintasuna bidorreekin. Bidorreekin erabiltzen den metodologia jarraituz,
gure jokaldi izango litzateke, erregina dorre bat baliz moduan, erregetik urrendu, bestaren dorrearen albora ekarriz, baina zutabe desberdinetan jarriz. Erregea berriz butatuko litzateke atzerantza, dorre honek bidea mozten dio, eta erreginak sak emanez bultzatu du erregea azken hilarara, eta dorraren mugimendua sak ematen dugu. Baina hemen dago beste kontuan izan dezakegun beste gauza bat, batzutan sak emate azkarrago emateko. Hemen, erregina aldendu beharrean, egin dezakeguna da, dorra hurbildu, sak emanez, erregeak ezin du dorrea jan erreginarekin defendatua dagoelako, erregea mugitu behar da, erreginak sak ematen du, eta oin, nahiz eta erregea ze-zortzira eraman, sak eman aldugu be-zortzian, ez ba? Konturatu, erregina hau dorrea balitz, dorre hau ez zela egongo defendatuta. Baina kasu honetan erregina denez, dorra defendatzen du, eta era honetan, erregak ezin du dorrea jan, eta dorraren azken jokaldia jake ematean bihurtzen da.